UVUren jakinen eta Usurbilgo udalaren arteko lankidetzak 3. edizioa du aurtengoa. Lehenbizi, esker ona erakutsi nahi dizuet, Udako Euskal Unibertsitatea, jakin, izan ere erosoa, erraza, gustagarria, erabat aberatsa da zuekin lanean aritzea. Eta, asterako hori adierazten nahi nuen. Ezagutzaren, jakinminaren, kulturaren topaleku izan nahi zuen Usurbilek. Eta horretarako eskaini genuen gure plaza eta gure herria. Eta konturatzerako, haranun 3. urtea iragartzen ari garen gaur hemen. Agian, euskal kulturaren agendan hartu du lekutxo bat Usurbilek, edo, Usurbilgo topaleku edo ekitaldi honek. Behar bada, gure herri kulturaren mapan, badalako orratz txiki bat Usurbilen kokatua. Hala balitz, benetan pozik geundeke, horixe izan baita gure helburua, beste bi erakunde lagun hauekin hitzarmena sinatu genuenean. Nola nahi den, jakizue pozik gaudela orain artekoaz, eta abegionez hartuko zaituztegula, aurten ere zer ikasi eta zer eskaini, nolabait hausnarrerako eta pentsamenduaren altz horretarako Usurbila inguratzen zareten guztiok. Maitasuna politikoa dela esan zaigu aurtengo ekitaldiaren izenburuan. Eta uste dut iradoki nahi izan dela baita ere gure maitatzeko eta harremanak izateko moduak birpentsatu egin behar ditugula. Eta gainera hori geuretik hasita egin behar dugula. Ezurretaraino sartu zaigun ideologia, rolak eta moldeak errotik astindu behar ditugula. Garaiotan, nun pentsamentu askeak, trabak eta arazoak gehiago topatzen dituen aldeko haizeak baino, hori da gaur ona dakarkigun proposamena. Iruditzen zait gaurkotasun handiko proposamena dela, badula lotura estua mugimendu feministarekin, martxoaren 8ko olatu horrek ekarri dituen haize freskoekin, baduela lotura estua baita ere maskulinitate eredu berriekin, eta ordun esan gabe doa, iruditzen zait, benetan interesgarria dela egiten den eskaintza. Horixe duzue beraz gonbita, gustu baduzue, Usurbilen ikusiko dugu elkar uztailean. Beraz, Usurbildarrok zain gaituzue, eta esan da bezala eskuzabalik hartuko zaituztegu. Gure zeregin handienetako bat dela komunitatea egitea. Euskaraz unibertsitateko gaiei buruz lan komunitateak, topaguneak sortzea. Hori bilatzen dugu, gaur aurkezten dugun jardunaldi honekin, eta oso pozik gaude aurreko 2 urtetan egin diren topaguneekin, hori honekin, eta aurten berriro gai interesante batean plazatzen dugu. Ez da bakarra, aurten antolatzen duguna, programa banatu dizuegu, eta lehenengo atal importantea udako ikastaro horietan dira topaguneak, biltzarrak, topaketak. Oso polita izango da hasierako ekitaldia, humanitate digitalei buruz. Gero badaukagu beste bat klima aldaketari buruz. Eta gero alorka daukagu hizkuntzalari euskaldunen bilkura, informazio eta dokumentazio kudeatzaileen bilkura, eta beste bat ikastolak eta kooperatibismoari buruz. Eta, noski, gaurkoa. Hori maitasuna politikoa da. Hori, maitasuna beste modu batez ulertzea, beste
bizimodu bat, beste bizikera ematen digun, beste espazioa antolatzeko beste modu bat. Interesante gogoeta, UEU dudarik gabe honen alde. Bueno, maitasuna politikoa da. Hau oso gai kutxuna da jakinen, eta askotan aipatzen dugu, eta egia da, hau dela lehenengo aldia, gai honi heltzen ausartu garena. Ze, behar bada, Xabierrek esan duen bezala, maitasuna politikoa da esateak esan nahi du, goazen, eremu bat zabaltzea, pentsatzeko, harremanak, posible ote ditugu beste modu batera egin, giza harremanak, plano guztietan, gure hurbilenekoenak eta baita ere gure gizarte mailan sortzen direnak, beste modu batera egin daitezke, modu hobeago, justuago, berdinzaleago batean, guk maitasunaz ulertzen dugun hori, ez da? Alegia, maitasunaz dugun ideologia hori, bereziki gure gaur egungo gizartean eta kasik gaur egungo mundu globalizatu honetan nagusi diren bi maitasun handi horiek, maitasun erromantikoaren ideologia, ez da? Nolabait erotzerainoko maitasunak sortzen dizkigun poz eta sufrimentu guztiak, eta horrek ze isla du edo ze egitura sortzen ditu, nola funtzionatzera eramaten gaitu, nola bizitzera, ze harreman izatera, norekin, ze esklusibitate, nola ezten ditugu egitura horien barruan ondoren datozenak, ze urbanismo irudikatzen dugu maitasun horrentzat, ze etxe bizitza, ze sukalde neurri, ze jangela, ze logela, ze ascensore mota, ze automota, ze taberna mota, bai, nolabait? Maitasunak hori dena sortzen du, ez da, bigarren maitasunaren, bigarren ideologiaren oinarri handia, amatasunaren maitasuna, ez? Maitasun supremoa, ez da? Nolabait baldintzarik gabeko maitasuna, ez? Eta horrek sortzen duen gizarte egitura, horrek sortzen duen ekonomia ezkutua, horrek sortzen duen borondatezko, maitasunezko, edo nahi izatera, esklabutzako lana, horrek sortzen duen gizartearen beharrezkoa den gizatasunaren produzioa, alegia munduak aurrera segidezan, eta segi gaitezen ugaltzen, eta segi dezagun gure gizartea aurrera eramaten, ez da? Horre guztiak zer sortzen du, ze egitura ekonomiko, politiko, sozial, kultural, ze ideologia, eta baita ere, zer motatako menperakuntzak, desberdinkeriak sortzen ditu. Horretaz guztiaz hitz egin nahi dugu. Eta esaten dugunean maitasuna politikoa da, maitasunaren atzean dagoen hori aztertu nahi dugu. Orduan nahi duguna da, azken finean, sortu espazio aske bat galderak egin ahal izateko. Maitasuna politikoa dela dioen tesia edo esango dugu edo ideia berri xamarra da, esango nuke 21. mendearekin planteatzen den gai badela. Bereziki soziologiatik, psikologia sozialetik, antropologiatik, feminismotik, hortik planteatzen da. Alegia, azken 100 urtean denetarik ikertu dugu, baita ez dakit nungo Amazoniako intsekto txiki baten psikomotrizidade eredua, eta ez dugu ikertu, egunero ahotan bizitzen eta sufritzen eta kezkatzen gaituen gure arteko arautegi bat osatzeko legami garrantzitsuna den maitasuna deitzen digun horri, ez da. Orain da, azken hamarkadetan hasi dira gauza hauek ikertzen eta ikusten zer dagoen atzean, eta baita ere nolabait beste aldean esaten, maitasunak dakartzan egitura ez berdintzale horiek aldatu litezke, baina alde berean emozioek eta maitasunak ez ote dute leku gehiago izan behar, publiko, politiko, erabakigune deitzen dugun eremu horretan. Eta orduan, kezka eta galdera batzuk planteatuko ditugu jardunaldi hauetan, ez?
Horretarako maitasuna hitz egitea, horrela esan da bizitza hitz egitea edo gure gizartea hitz egitea, ezta? Baina horretarako pixka bat zedarritu nahi izan dugu nonbaiten pixka bat mugatzeko, ez? Bestela adar asko harrapatzen dituen gai bat delako, ez? Orduan ingo dugu alde batetik begirada antropologiko batetik maitasunaren gainean hitz egin eta halako kokapen bat egin, hori ni neuk egingo dut sarrera bat, alegia maitasunaren gainean gaur egun zer esaten da, bai? Edo zerk balio digu esaten dan horren gainean, bai? Nola eraikitzen gaitugu, zer uste dugu, ze konportamentu izan behar ditugun maitasuna ari garenean edo maitasunean jokatzen ari garenean, eta ze egitura sortzen ditugu, eta horrek ze implikazio ditu, ez? Nik sarrera bat egingo dut, autore asko daude momentu honetan, oso interesgarriak horren inguruan, eta sakonago hitz egingo digu Mariluz Estebanek. Mariluz Esteban ezagutuko duzue, EHUko antropologoa da, eta esango nuke momentu honetan erreferentzia handienetako bat gai honen bueltan. 1912an idatzi zuen liburu bat gazteleraz, Kritika del pensamiento amoroso, eta hori, edozein ikerketa soziologiko antropologikotan gaur egun beti aipatzen den liburua da, ezta? Orduan, Estebanek hitz egingo digu maitasunaren menperakuntza horren gainean, eta oso ideiak hitzikagarriak aipatzen ditu, besteak beste maitasuna erdigunean jarri behar hori, eta jarri behar hori, eta bereziki emakumeen bizitzetan, ez da maitasuna da gure erdigunea, ez ote dugun erdigunean beste gauza batzu jarri behar. Hori da beha planteatzen duen galdera, ez da? Agian beste elementu batzu jarri behar ditugu, eta maitasuna pixkat kanpora utzi. Berak egingo du bere hitzaldia. Orduan, pixka bat hori zedarrituta, bigarren galdera bat planteatzen diogu gai honi, ez da? Politiko izate horretan. Guk bizi ditugun edo bizigaren etxe bizitzak adibidez, edo urbanismoa, edo kaleak, edo plazak, edo errepideak, edo eskola ereduak, edo dendak, edo bizi dugun guzti hori, publikoa, espazio publikoa ditze zaion guzti hori, pribatu ere bai, etxe bizitza, horrek harremanik ba aldu maitasuna zulertzen dugun horrekin. Alegia, eragiten aldu horretan, diseinu horretan, ezta? Momentu honetan, Euskal Herrian aipagarria da badagoela arkitekto multzo bat eta urbanista multzo bat, arkitekturatik adina hurbil daudena esango genuke soziologiatik edo antropologiatik. Alegia, ez direnak hainbeste eraikuntzaren ohiko materialetan zentratzen, baizik eta eraikuntza hoiek nola egingo ditugun, bai moduan eta bai edukietan edo mamian zentratzen direnak, ez? Alegia, esate baterako arkitekta feministak. Eta mordoska bat ditugu eta oso maila honekoak. Hori alde batetik, eta beste alde batetik behar bada ohartuko zineten, azken aldian Euskal Herrian asko entzuten ari garela edo sortzen ari direla egitasmo diferenteak. Esate baterako etxe bizitza kooperatiboak, bai? Edo adinarteko jendea bilduko dituen etxe bizitzak. Edo lana eta etxe bizitza eta nolabait modu konpartitu eta kolektibo batean antolatutako etxe bizitza ereduak. Edo eta hirigintza mailan demagun emakumeek, umeek, edadeko jendeak, edo mendekotasunen bat duen jendeak ze espazio hartu ditzaken eta zeintzuk ez. Hoiedanak nolabait aztertzen dituen eta antolatzen dituen jendea, ez? Edo beste elementu bat oso garrantzitsu Euskal Herrian ere izan dena, okupazioarena, ezta? Nolabait jabego pribatua edo publiko, baina pribatua den horren okupazioa eta nolabait bestelako bai eraikuntza beraren erabilera eta barne egitura eta baita ere bertako harremanak beste modu batea antolatzeko saiakerak, ez?
adibide garbi bat, izan liteke erreka lehor bat edo, ez? Bueno, badira Euskal Herrian gero eta gehiago. Orduan, bi gauza horiek bat, arkitekto multzo talde bat oso interesgarria beste begirada batekin, eta bigarrena jende zibila eta udaletxeak eta beste alternatiba batzuk lantzen, bai? Bi horiek ditugu. Eta hirugarrena duguna da, aipagarri dena baita ere, bizi ditugun espazio hoien eta hiri hoien nolabait espekulazio ekonomikoak dakarren jendearen espulsio bat. Hori ere, arrazoia handi bada jende askoren alternatiba berrien bilaketa horretan, eta baita ere arkitekto hauen nolabait motivazioetan, ez da, alegia iristen da momentu bat, non beste nonbaitetik arrazoi asko batik eraiku behar ditugun moduak. Horregatik, hainbat hitzaldi izango ditugu adar honetakoak. Lehena, Oiane Ruiz Menendez, arkitekto feminista da, eta oso arkitekto interesgarria eta ona da, bilbotarra da berez, baina momentu honetan Madriden bizi da, bertan egiten duelako lan. Eta, bere bokazioa da beti arkitektura eraldatzaile bat egitea, harreman modu berriak sortzeko erraztasunak emango dituen beste espazio batzu sortzea. Eta beti, begirada feminista batetik, ez da. Eta hain zuzen behak hitz egingo digu, orain azaltzen saiatu naizen lotura honetaz, ez da? Alegia, esplikatuko du, ze harreman du guzti honek. Maitasunaz, edo gure giza harreman muinekoenaz eta politikotasun horrek ze gero nola islatzen da eraikitzen ditugun lekuetan. Eta horrek ze perpetuatzen du, eta espazioak aldatu eta harremanak aldatzen dira, harremanak aldatu eta espazioak aldatuko ditugu, joko horretaz hitz egingo digu. Ondoren Leire Milikoa Larramendi, hau ere arkitektoa, UEUko kidea eta Aldiri aldizkariko kidea, eta honek hitz egingo digu espazio publikoa eta pertsonaren arteko harremanaz. Eta pertsonen arteko harremanaz espazio publikoan. Alegia, zer daukagu baimendua egitea espazio publikoan eta zerrez. Zer agertu dezakegu eta zerrez. Zertara mugatzen gaitu eta zertarako espazioa ematen digu, Eta hor, kanpo eta barne horretan zer gertatzen da. Horrez aldira, arau sozialak eraikitzen eta berriro ere indartzen, horretaz hitz egingo digu. Eta gero, antolatu dugu, esperientzia desberdinak badirelako Euskal Herrian, esan dizuedan bezala, esperientzien plaza bat. Eta hor, 4 esperientzia izango ditugu, leku diferentetatik. Batetik Elizondoko esperientzia Nora Salbotxek esplikatuko digu. Nora Salbotxe Nafarroko Unibertsitate Publikoko Hezkuntza Saileko irakaslea da, eta urte askotan egin du lan bai harremanak, bai gizarte egiturak eta bai urbanismoa aurren begiradatik eraldatzen. Pentsatuz, aurren begiradatik eraldatzen duzun hori, nolabait gizarte egitura ere aldatu egiten dela, harremanak ere baita ere pribatu, publiko, eskola, plaza, udaletxe, aurrak, jendea, harreman guzti hori eraldatzen dela, eta hor urte askoan egin du lon, eta Elizondoko egitasmo baten berri emango digu, bere gogoetekin batera. Bigarren esperientzia Bakiotik dator, eta Ula Irureta Goienak hitz egingo digu, ez? Eta bere tituluan ikusten duzuenez hitz egiten du nola egin liteken udalerri bateko plangintza, gauza arrunt eta seguraski orain artean leku askotan oso estandarizatua, berak planteatzen du nola egingo dugu plangintza hori, nola antolatuko dugu gure herria, afektoak kontutan izan da. Alegia maitasuna kontutan izan da. Zer maite dugun, nor maite dugun, non topatzen garen, non topatu nahi dugun, norekin, zertarako. Horrekin nola egin liteken udalerri baten plangintza, beste begirada batetik. Eta hirugarren esperientzia Jone Miner arkitektoak emango digu, eta hain zuzen Usurbilgo udaleko arkitektoa bera, eta ez da kasualitatea, baina Usurbilen ere badaolako proiektu bat, hainbat proiektu dituzte, alde batetik urbanismoa edo hirigintza plana begirada feminista batetik eta beste ertz batetik begiratu eta eraikitzekoa,
eta baita ere, lehen aipatu dudan bezala, badagoelako proiektu bat, adin desberdinetakoa, bereziki gazte eta edadeko jendeak, nolabait, etxe bizitza kooperatiboetan bizitzeko proiektu oso interesgarri bat. Eta azken esperientzia, eta hau behar bat ezagutuko duzu agertu izan da sarritan edabideetan Donostiati dator, Abaraska etxe bizitza kooperatiboen kolektiboak esplikatuko diguna, eta, hau da jende multzo bat, leku eta jatorri eta bizikera diferentetakoak, eta nolabait, etxe bizitza kooperatibo garrantzitsu baten proiektuan dabiltzanak, ezta? Eta hor, antolatzen, zer izango da pribatua, elkarrekin biziko gara, ze espazio jarriko ditugu komunean, zer ez, bai? Nun egingo ditugu etxe barruan bakoitzak egiten ditu lan horiek elkarrekin egingo ditugu, horre proiektu benetan interesgarria eta sarritan agian bururatzen ez zaizkigun galderak planteatzen dituna eta erantzunak ere bai, ezta? Eta bukatzeko egingo dugu ikastarora datorren jendearekin, alegia aplikazio erreal bat, praktika erreal bat edo praktika bat bentsat, eta da, tailer bat egitea eta ikastaroan botatako galdera horiek edo erantzun horiek, alegia maitasuna, gure harremantzeko modua, gure gizarte eredua, nundik aldatuko genuke, bakoitzak, eta horrekin jarriko dugu paperaren gainean, adibidez, zer nolako etxe bizitza kooperatiba bat nahiko genuken egin, nola egiten den hori, zer esan nahi duen kooperatiboa, ezta? Ez kooperatiboa bakarrik espazio fisikoetan, baizik eta harremanetan, ez? Eta, hor, irikiko dugu horako esperimentazio eta espazio aske bat, eta ikusiko dugu zer ateratzen den. Eta bukatzeko, ideiak halako laburpen bat egiteko, eta ideia batzuk garbi eramateko, Bea Egizabalek, antzerkilaria, ezagutuko duzu behar bada, bere konklusioak egingo dizkigu. Eta bizango da, uztailaren 11 eta 12 Usurbilen, eta, guk mimo bereziz antolatu dugun ikastaroa da, ze asko gustatzen zaigun gaia da, eta iruditzen zaigu importantea dela, eta hori, uste dute aldi berean gai berria dela, edo ate berriak ireki ditzakela intuitzen dugun gai bat dela, eta horrek ondu, zalantzak agertuko direla, baina zalantza horiek seguraski erantzun berrietara eramango gaituztela.